Herrizarrura bizirauteko zitekenik bortitzen zen, mapa munditan kolore gabe baztertuta gelditzen zen, goizero sortu, gauero lertu, ta goizero berritzen zen. Herrizarrura mapa mundiko tolestura sentitzen zen. Hartan askatasuna borrokatzat ulertzen zen, eta bakea porrota baitzen, berehala baztertzen zen. Gudu zelaitan bomba bat eta gero beste bat lertzen zen, baina tarteka lokatzartean arrosa bat agertzen zen. Herrizarrura kristal gainean oinutsirik ibiltzen zen, trumoi soinua eta ondoren nazio bat isiltzen zen. Gero damuak eta mamuak bere baitara biltzen zen. Herrizarra hartan hiltzen zuena, hiltzen zuena, hiltzen zen. Izango zenaz liluratuta, bihurtu zenaz ikaratzen zen, bere itxasoa